Gaurkoan Aretxabaletara gerturatu gara, zehazki Patxikuena baserrira, izan be hemen lotu ditzordua Asier da Kosta txabaltarrakin, beak hobi modura dako baserrixan animalixek eta lanian ibilki eta eurakin jardutia, eta bueno, beakin elkartuko gara eta beak ondoko dozku, zer dan bere egunerotasunean iken dauena eta zer lan ikituen. Apa, Asier, zalde ban, zer moduz? Hemen ikusten du ondo lagunakin inguratuta zauzela, hiru txakurrekin, zehazki. Ez dakit, konta iguzu apurtxo bat, noiz hasi zinen zu baserrixan lanian edo lan honein bueltan? Ni zaletasuna animalixan gandik txikitatik. 3 urte euskanetik esaten duz nire amak, baserrixan geratzen izaten nahuela, eta hemen nire tio batek animalixa zeuzkan, ardeixak, hauntzak, beixak, eta txikitatik berakin ibiltzen nintzen. Eta gero azpiko baserriku ape hartzaia ziren, da horri beti ardixakin ibiltzen zen bebai, eta bildoz denporan eta deitzen zoztien, da denporeia naukan nien, eurak ipatzen daun denpora pilia. Da hor dutik daukot nik afizinua animalia hauetara. Zan lege txikitatik ibilizela murgiluta, ez? Era bate edo bestera animali munduan, eta zehazki ardi mundu hortan, ez? Batez be animali bat ere elegiru biharko banau, nik ardixan gandi dekantauko nintzen, da gero baita txakurren gandi, ni beti guztabizen jate ikustia ardi txakurrak ardixakin manejuan, da nire oso interesantia petzabizen beti danik. Ez dakit, honen inguruko ikasketarik edo dakotzun, ala berez baserrixan behartan ikasi osun zerbait dan, ala... Ikasi, holan ez eskola baten, ez dut ikasinik holan animalixan inguruan ez beti hemen ibilinaz animali artean, da hemen ikusi duten arabera beti ikasi dut, eta gero txakurran eta adiestramentuan eta hori denporiakin da apurat improvisauta bai, erakusteko moduakin da ikusi nauen efektu egiten zotzala, eta ordutik aurrea hortan dediketan naz denpora librean. Alatabe, zeuk modulo hori bate edo inizatzen duzu, ez? Basozain izateko modulo bat? Nik basozain izateko modulo hori nago murgian, onjela 4 urte bukatuko nago modulo hori, eta nik modulo horrena enak izan ezer, eta lagun batek izan duztan eta irek izazazela eta bergure nagoen ikustera jun, da guztau eta modulo hori nagoen, da ikasketetazik urteik onenak antxai pasau nitu nik. Eta horren ostera, Extremaduran begon zara, ez? Kursilloren bat edo beste iken, zeuri hainbeste guztatik ezatzun. Ardi moztaile kurso bat inauen bebaian, 3 egunekua, eta hanbe gustora. Azkenean entornoko kurso bat inauen da. Ez dakit, jaber zure ikasketa plan horrek danak ja kabotuzun, ala zerbait buruan badakotzun ondiok ikasten jarraiketako edo? Ikasteko ez. Mundu honetan jarraitzeko eta denporiaz gauza berriak ikasi, eta txakurran adiestramentuan mejorau baleike olako seminario ero olako kurson batzutara jun, horretarako bai. Baina bestela holan ez daukat intentzio handirik. Ondo pentsaien basatzu, igual oin zeure afizio hori nagusi edo dan ardixak eta txakurrak eta horren baitan apurtxo bat berbaiteko, gerturatuko gara igual zeure hartaldi edo dakotzun lekura, bai? Utsi joango gara orduan. Asier, gerturatu gara hemen zeure hartaldia ezauketara, eta ez dakit, noiztik iten dozuzuk hartzaitxakur txapelketatan edo parte hartzen dozun, edo ez dakit, noiztik sortu zatzun gogo hau hartzaitxakur... Gogoa beti danik, txikitatik guztabizen jat txakurrak lanian ikustia, etzan hor. Eta txikitatik oinatiko konkursora jun izenaz, gurasuekin, eta zan nagoen alako baten txakur bat ekarri nagoen, hau ez da beste bada, baina eta arekin hasi nintzen apurat probak itxen adiestramentuanak eta hola, eta ikusten nagoen efektu itxezagoela,
ondo respondi duten zagoela txakurrak nik erakutsi txakuakin. Eta azken nien igez hitz egin nauen elkarte bateaz Artxate elkartiakin debuta itxia nahi nahuela txakurrakin. Eta urak balorazio bat emateko. Eta onjela urte bete maiatzean Urkulu nin nauen debuta. Eta esan zuztien txakurra bastante ondo prestagoela konkursotan da ibiltzeko. Eta ordutik aurrera zenitzen txapelketetan da parte hartzen. Ez dakit jagar zure kabuz ikasi oso zerbait edan, norbaitek esku bat edo botatzen txakurrak adiestraiterako orduan, edo? Hasi nintzen nian, bakarrik hasi nintzen holan adiestramentuan. Apurat improvisatzen ikusten hauenakin txapelketetan da zelan mugitzen ziren, da aginduak eta ematen